Inauterikeriak. Tolosako inauteritako historiak, komeriak, bitxikeriak eta txorakeriak. Hau da pixkat Tolosako inauteriei buruzko egitasmo potolo bat. Liburua, erakusketa eta dokumentala sartzen direlako edo hartzen direlako, ez? Orain dela urte pare bat, Juanito Loperen jaiotzaren urte hurrena zela eta taldea osatu genunen, ikusi genuen bazegoela aukera inauteriei buruzko beste zerbait lantzeko. Tolosako inauteriari nolabaiteko errekonozimendua, dobintza nolabaiteko omenaldi egiteko lan bat da, Juanito Loperen garaiko inauteria berreskuratu, ezagutarazi eta ildo hortatik gaurko inauteria arte pixak kontakizun hori egin. Inauteriak izan ditu zailtasunak, izan ditu debekuak, izan ditu pairatu behar izan ditu horrelako gauzak, guztioi eta hitz egingo dugu, balio handiko musikataz ere, inauterizaleez ere, etorkizunaz ere, gaur egun dauzken araztotaz ere. Nik esaten den dokumentala baino dokumentua dela, ez? Zeren bada pixkat niretzako eta herriarentzako, guretzako, geldituko den artxibo oso potente bat, Urri hasieran hasi ginen elkarrizketakin, da ditugu 52 elkarrizketa. Inauterizale bezain besteko inauteriak daude, ez? Bakoitzak inauteria bere moduan ulertzen duelako. Forma eman diogunak Joseba Urreta Bizkaia eta ni neu izan gara. Gero pixkat, elkarrizketak Josebaren estudioan egin ditugu. Inauterikeriak dokumentala ikusteko urtarrilak 23an Leidor Antzokian arratsaldeko 8:00. Bertan ikusiko dugu elkar.